Jende asko konparetan dago alterofilia, esatzen alterofilia kirol ezagun bada, olimpiku da, eta alterofilian bi mugimendu daukiez, powerliftingen hiru dauke guztia, elitizela sentadia, press banka eta peso muerto. Orduan, hiru ariketetan hiru alegin daukezuz, eta lortzozun puntuazioik altuena edo pixoik altuena, hoxe kontean da, gero gehitxu itzen di hirurek, eta hori da lortzozun totala lortu bizun altuena. Teknika aldetik ona edo behintzet, jurau bat da, hiru juez daukezuz, orduan parametro batzuk bete bizuz. Adibidez, sentadillan bajatu bizu punto batetik bera, press bankan pausa bat mantendu bizu, eta hori dana horrek juezak esan itxotzu ezelan bizun. Orduan, horrek beten bidi, baina gero teknika aldetik teknika diferente asko sartzen di hor parametroen barrun. Orduan, parametro batzuk bete bedi, eta horren parametroen barrun, ja libre esazuk nahizun tekniki itxeko, eta alik eta pixu gehixen altzeko. Azken baten, topetan dana da alik eta gehixen altzetik. Orduan, nik esango neuke, 70-80, zatzenin, teknika bat bete bizu, baina hor teknikian barrun lortu bizu alik eta kilo gehixen altzeti. Orduan, nik ustot garrantzitsua dela pixo asko altzeti, baina, klaro, teknika bat mantendu bizu, ze hori teknikiz pasu mantentzen, ez dut zue ontzat emoten hori altzamendu. Batzenin, importantzixe dugi horrek hiru movimentuk. Orduan, entrenuan 180 horrek hiru movimentu gehitzi dit. Orduan, nik adibidez aztin 4 bider entrenetot press banka, dala atzenin volumen gehixen toleretatzu movimendu, 3 bider sentadilla eta 2 bider peso muerto. Eta gero horrek ariketetan lantzen ez zuzen beste movimentu batzuk, adibidez bezuk, bizkarra hori dana, beste ariketa batzukin komplementau bizuz. Baina batez be lantzen dana, batez entrenoa ziretan eta ordu gehixen emoteakona da, horrek hiru movimentu gehitzi. Batzutan, igul ez tozu itxen kompetizioko hori mogimendu, igul pixu gitxiaz itxozu, lentua itxozu, pausakin hori dana, baina horrek mogimendu di printzipala, eta gero osatzeko beste ariketa batzuken bizuz, gorputzeko beste atal batzupe indartzeko. Nik ustot gaur egun sare sozialei bidez. Ni hasi nintzenin, ni gimnasiora juten nintzen, da guztetan sentadilla itxet hori dana, sin más, eta pertsona batek, nire lagun batek Instagram bidez kontakta usten, da zazten bitxu hau kirola eitxot nik, eta nik ustot guztabal jatzu lehin. Hor momentu nesan hain ezagune, gaur egun ez da oso ezagune, baina geroa da geixa, eta sare sozialetan bastante pixu hartu dugu, batez be neskon aldin, ze atzerin indarrezko kirolak esti neskak onartzen dizen kirolak normalin, eta neski askotan atzera bototuzku, ez dugu nahi handixek ipini, ez dugu nahi gimnasiora juntz, ez dugu nahi muskulu hartu, baina sare sozialetan nesko gehitxogun hori bierra, atzenin oso importanti da, eta geroa da neska gehiago da zau praktiketan da bena, ziken ikustu gaur egun ezagutzeko moduik erretzena sare sozialei bidez dela. Nik usto eta hasieran eukitxo zen bardine gaur egun gudizela, eta ona da, hasieran nire referenti zine gaur egun nire lagunek bihurtu dizela, eta nire kiroleko lagunek dizela, orduan, sare sozialei bidez zautu nitxun neskak batez be izenak esatekotan adibidez Laura Betuzta dela berak ezagutu nindun Instagrametik eta beraz zirintzen, gero ima gaur egun niaz konpetitzen dago justo nire kategorisa bardinen, eta nitzako referente handixe da, eta beti ni baino gora etxua dauen pertsona bat da, eta gero izen batzu bai, Amira, Eba, gaur egun nire lagunek diztenak da lehen referente izen zinek. Hasiera meintzet, zenik hasieran zirintzenin, entrenuko oso gogorrak zin, eta nik zaten zeda, hau. Gero itxuitxeza eta geroa da erretzauak di, baina hasieran nik usto gatu nintzela ondo motatelako. Lehenengo jurintzen kompetiziora ezer jakin barik 3. gatu nintzen, gero kompetizio ofizial baten lehenengo gatu nintzen, orduan nik zanean, ona bana sozetan, aprobetxau egin got. Eta gero hasi nintzen eitzen, eta egize da hasieran pixkat hori entrenu luzuk itxen di, 3 ordu, aztin 4 bider, baina gero hoitzen zoie, zure gorputze hoitzen doie, eta niri pioa guztetate, hori praktiketi, egun indartsua sentitzi ikusti bebai geroa da gora guazoi ezela, eta hasi zamen beti, gero nazional bata pasauza, gero mundial bata juza, orduan horrek motibau itxeza itxu eta itxotzu pixkat kirolen jarraitzi. Kirol individual bada, baina nik adibidez nire parejiaz konpartitzotau kirola, eta egunero alkarraz entrenetagunez, individuala da, zebako etxe bere entrenu itxen dau, baina beti hor daukezu pertsona bat laguntzeko edo pixkat gisa eitzeko, orduan, egizan ni bakarrik egingo banean egunero, gul diferente ikusiko nebala ez, baina beti nonoaz konpartitzoten ez, nitzako ez da hain individuala, eta gero aparte nire entrenadoraz egunero itxot berba, ez dakit, individuala da, zezu bakarrik entrenitozu, baina gero pio bat jenteaz konpartitzozu, eta kompetizioi eta pio bat jenteaz egoteza, lagun asko itxozu, orduan, individuala da entrenetako orduan, baina gero adidez kompetitzerako orduan, beti za jentez inguratute.
Eta atzenien hemen kirolin entrenadorak bastante diferentitzaute daz. Nire kasun pila guzti date, inozein ez daben pertsona bat hartu, eta erakusti zerotik zer dan powerlifting. Atzenin badakit ez dela kirol bat erretza ulertzeko hasieratik eta teknikoki gauza asko ukibidi kontuten. Eta entrenadorron asko daz, baina oso gitxi daz zerotik erakustotzuena zer dan, da nitzako hori oso importanti da. Eta zeni hasi nintzen holan, eta nik biharrezen eman pertsona bat, esateko, eske igul zuk hau ikustosune, amendik hasi biza, eta niri hori partipiloa guzti da. Euskal Herri mailan esango neuke nazioien dauen gitxiena dauela hemen. Egixe da bai oso gimnasio gitxi da. Euskal Herrixen oso kirol zaletasun gitxi da gimnasio mundun. Osa, gehiago da gimnasiotik kanpora, frontoiek beti daz beteta, futbola beti da beteta, baina gimnasiotan oso jente gitxi da, eta ez bakarriko hori, gimnasio oso gitxi daz. Orduan, ni bai, hau ikaziotenez, bebai pixkat merkatu hori egin eban, eta Euskal Herrixen oso gimnasio gitxi daz, ez dizenak edo komertzialak edo polideportibuk. Bizkaixen esango neuke, lau bost dauzela oso gitxi daz, crossfiteken dute, eta ja juten bazaia Araba, ez da bapez. Orduan, oso zaletasun gitxi da, baina oso gitxi impulsatzen da bai. Orduan, powerliftingen bepio bat igartzen da. Kanpun pilo bat zaletasun daz, Euskal Herrixen usto klub modun 2-3 dauezela, baina oso klub txikisek di, kanpora juteza eta adibidez Madrilen daz, 10 klub eta danak oso beteta. Eta ez bakarri Madrilen, Andaluzin bebai pilo bat, Murtzien bebai, Valentzin pilo bat, baina Euskal Herrixen oso gitxi. Eta batez be jente ezagutzi besteleko batzutako. Ni adibidez Murtzen egona bizitzen 3 urte, piloa jente ezagutuotan eta dauketen jente asko edo kliente asko bertakuk di. Hemen oso zaletasun gitxi dauelako. Keba, nik horrenek isen zezan powerlifting ebe. Nik hilebete harina ustote, Laura justo kontaktausten Instagramentik eta esazten, fuerte ez da, segaitxik ez tozu probetan, justo oin ingurun daukezu kompetizio bat ez dana ofiziala ez ezer, segaitxik ez da probetan juta berta, ikusi ze ambiente dauen eta hori dana, da horregaitxeko nintzen, nik enek isen zer zanbe. Eta hor ja esan eban, guztau bat dauen ambienti, dauen genti, eta hor ja hasi nintzen powerlifting praktiketan, baina nik lehenengo kompetiziora, eneban eitzen powerlifting, enek isen zer zanbe. Banka hasi nintzen eitzen, bai guliro azta harina. Keba. Nik erututen jente asko izautzet, zagaitxik iztozu kompetitzen. Ez oso denpora gitxi daro edia, baina igul probau emizu lehenengo jakitzeko guztetatzen edo. Vamos, Johnny, saca los pasos prohibidos del tractor. Lenta pero segura. Venga, Johnny, es ahora, hay que luchar, Hori zezan, pasan urteko martxun, nik ustot, eta horrek errekorrak eitzi eta horreaz lortu neban pausu internazionalen moti. Nitzak hori txapelgeti oso importantiz izan. Gero egixe da, didez bankan lortu nebala mundialin 1,7,5, 1,11 baino gehiago lortu neban, hor bai izan errekorra, ondi ez da gaur egun, bueno. Baina nitzak hori kompetizio oso importantiz izan, ze horrek emosten saltu internazionalki kompetitza, eta gaur egun horregaitxik nahondino internazionalki kompetitzen. Gaur egun lortu duten pixuik altuenak, zentadien 1,73, hori mantentzen da, bankan 1,7,5, mundialin lortu nitxule, eta peso muerto 1,87,5, bebai hor kompetizioen lortu nitxule, baina, bueno, 6 aste barru, espero gehitxua izetik. Egixe da oso ondo nahuela, hoi momentun, eta bastante fuerte ikustena. Gero, atzenengoz kompetizioen bebai, azarun izan, oso ondo nengun, baina justo aste bete harina gastroenteritis bat hartu neban, gripe bat hartu neban, eta gero esan urte nahi ondo. Orduan, ni nahiot espero, dana ondo juti, viaje ondo juti, eta nahiot esen pixuk altzeti. Nire helburu izango zan, daukazen marka danako betzi, batez be peso muerto, nire helburu behintzet, ez padabengo kompetizioen engo urtin 200 kilok altzeti izango litzake, zentadian 1,75, 1,80, eta bankan 1,20. Nire helburu korrek di, baina bueno, ikusiko. Hoi momentun lasai ondino asko falta da, eta atzenin nire entrenamenduk bloke modun di, bostastekuk normalin, 4 bostaste, orduan ondinoena sartu atzen blokera indartsuena dela. Gatzate beste aste bete, hau amaitzeko, dela indartsuena baina aurreku, orduan ondino lasaina.
Gero ja hori blokiazten zenin, ja azten da pixkat nerbisuk sartzen. Batez be, entrenutan oso zentraut egon bizarelako, orduan, bardin dotze zure egunerokotasunin zepazetan dan, entrenuta egon bizarela oso zentraute, eta esan bizu, bale, 6 aste barru edo 5 aste barru helburu daukezu, eta hau eitzen zauezenak pioa kontetan da ordureko, orduan, bastante zentraute egon biza entrenutan. Baina, hain nahi pintzen nerviosa, normalin. A ber, bertango isin ja pixka nerbisuk asteatzuz, bebai pixu monbizu, orduan, faktore asko kontuten eukibidi, adibidez viaje bat badaukezu, estresak eta hori dana pixka aldotzu afektau, baina eskatzenin, kanpora zoiezenin, internazionalki kompetitzo zunin, da ikustozu hainbeste jente indartzun kontra kompetitzin, itzako hori ja irabazti da, orduan. Nire helburu da ondogatzi, baina ja lortu otenaz, bastante posina, agixe da, gero txartu ditzen bod, enazela posik egongo. Baina momentuz oso lasain, egiz esan. Guztetan batzu hau kirola itxi, hasi praktiketan. Hasi hartu entrenadore bat, hasi ondo itxen gauzak, atzenin gauzak ondo enbidi, eta ez tozu beti maksimo altzau bier, hori kompetizionerako lagabi da, baina guztetan batzu hasi. Eta atzenin txapelketa txiki asko da zamen ingurun, igulestizenak zuk ikustozu ezazu, ez da pioa kilo altzetan, baina pioa jente doi horra, eta zure niveleko pioa jente egongo da, orduan, ez tozu behitzu bier beti, ez ezke honek ez dakiz emat altzetan dau, begitzu zuri, ze zure niveleko pioa jente da, geixenak. Osa, atzenin egize da nazioarten kompetitzo gunok, daukagu zen markak beti pio bat harritzen da bela, baina gitxien guga. Osa, geixen guk altzetan dau, oso gitxi. Eta hori da politxe, hemen kirolin, ez? Edo zein niveletan aldozule kompetidu. Eta guztetan batzu hori entreneti, batez be guztaun biatzu entreneti, ez batzu guztetan hau entreneti ez da balixozetako, ez da zure kirola, eta iristo beste kirol hainbeste da. Baina guztetan batzu hau entreneti eta disfrutetan mazonetan, hasi eta ja. Hartu pertsona bat erakutzi aldotzune, eta hasi kompetitzen, eta ja guztetatzun kompetizio mundu. Momentuz bai, momentuz nik ukustot, lehen zatutena nire aurretik dauket pertsona bat, orduan nire helburu da, bera paseti eta Espainiako indartsuen eizeti nire kategorixan. Gauzi da, berani baino laburte harina zizala, orduan nire laburte atzetik noi, baina bueno, ondino denpori da. Eta gero amendik urte batzuta, justu batzuen nire parejia zagointzen kompetitzen, bera nire nutrizionisti dela bebai. Hemen ikustu tenin hemen kategorixan, igul ja dauketen dan emotela, igul kategorixaz bajatu eta probau hor rendimendu aldetik bardin egoti baina kategorixa bat beraua edo goraua, baina momentuz kompetitzen ikustena urte asko. Pioa guzti daten, nire egunerokotasunin aldot sartu eta disfrutetu den zoze da. Momentuz esango neuke urte luzin, egongo nazela kompetitzen.